teknologiak hein handi batean gerra gehiagoren sorrera eragin du. Aurrerapenei esker bizitza erosagoa lortu arren, arma indartsuagoak eta destruktiboagoak sortzen dira. Ondorioz, toki askotan askatasunean eta segurtasunean bizitzeko aukera galdu da. Kontrola babesa da. Kamerak begiak dira. Gure onerako da. Segurtasuna. Kuriositatea. Informatzea. Berriak. Argia. Intimitatearen bortxaketa. Errealitatearen distortsioa. Nortzuk sortutako errealitatea. Beraiek sortutako errealitatea. Begiak ixten dizkigute. Itxututa gaude. Isiltasuna eta gizartearen gaineko erabateko kontrola. Milioika erailketa bortak. Libre izateko eskubideen urraketa. Gobernuaren menpeioan edo itzulerarik ez. Dabiden izarra. Uda amaigaben erakusle. 23. Zuek gerra sortu, guk hildakoan jarri. Nigeriako Kaduna herrian, bostehun pertsona beraien borondateen aurka esklabatuak izan ziren. Bertan nire moduko gazte asko hiltzen ikusi nuen torturaren ondorioz. Kulatzen da, 27.000 pertsona daudela munduan esklabo lanetan. Baina guk ezin ditugu beraien ohiak entzun. Israel eta Palestina, gosetea, laguntza blokeaketa, ospitalen suntxiketa. Genozidio bat, 29.000 herritar hilda, horietatik gutxienez 10.000 haurrak, 15 minuturo bat. School ajaetalia ena mama. Hiru emakumetik batek violentzia fisiko edo sexuala emakumetik bat bortxatua izan da. Europar Batasunean trafikatuak edo sexualki esplotatuak izan dira. Europako batzordearen azterlan baten ondorioz batek violentzia fisiko edo sexuala nazio batuen arabera hiru emakumetik batek indarkeria fisiko edo sexuala. Horren beste? Anaia atzean utzita, aurrera egiten dut etorkizun ziurgaberantz. Itxaropena izanik Ukrainiako gerra ilunaren aurrean argi egiten duen faro bakarra. Asko ikusi dute pertsonen bizitzek animaliena baino gehiago balio dute. Honi espeziesismo deritzo.